Anetxarriz Navarreta eta Eneko Konpainz gara. 8/2013 auzian auzipetutako bilagun. Eta, bueno, kontatu nahi genuen pixka bat, zertzen gertatu zitzaiguna edo nondik datorren gure kausa guztia, ez? Gu atxilotu gintuzten 2010-ko irailaren 14 gauez, Bortizki, bueno, esan behar da, gu ginela 9 lagun gure bizitza normala, gure bizitza arrunta beste dozein herritarrek bezala egiten genuen Euskal Herrian, militante politikoak ginen, horretan jarduten genuen, eta bueno, gau hartan Guardia Zibila hainbatetan Euskal Herrian gertatuen bezala gure bila etorri zen. Oso Bortizki, edabidek 300 Guardia Zibilen parte hartzeaz hitz egin zuten garai hartan, 9 lagun desarmatu atxilotzeko, pentsa dezagun nolako gehiagikeria den hori. Eta esan behar da, ba, une hartatik bertatik gaur daño, ba, bi pairatu behar izan duguna benetako infernu bat izan dela, ez? Infernua hasi zen gau hartan, bueno, gu atxilotuak eta inkomunikatuak izan ginen, eraman gintuzten Madrilgo kuartel batera, eta han 4-5 egunez sekulakoak pairatu behar izan genituen Guardia Zibilaren eskuetan, bere garaian ere zegozkion salaketa jarri genituen, poltsak, kolpeak, mehatxuak, emakumeen kasuan bereziki sexu erasoak, ez? Hori guztia salatu dugu urte hauetan, salatu genuen momentu hartan, eta esan behar da, ez? Ba, hori guztia kontrolatu behar zuen epaileak, Grande Marlaska zena, bestaldera begiratu zuela, bai? Ez zuen inolako jaramonik egin guk salatzen genuen guztiare, eta, bueno, ba, egun bat, bestea, 5 egunez jarraian, egon ginen infernu bat pasatzen, ez? Gero gainera bidali gintuen 2 urtez espetxera, gure aurka leporatzen den bakarra politika egitea bada ere, ba, oso neurri zorrotza hartu zuen gure aurka, zela espetxera bidaltzea, ez? Espetxera gainera Madrilera dispertsaturik, gainontzeko euskal preso guztiak bezala. Eta legeak esaten badu ere, ba, behinbeineko espetxealdia soilik oso kasu zehatzetan finkatzen aldela, ba, gure kasuan arau bilakatu zen, ez? Bidal gintuen espetxera eta neuki gintuen 2 urtez bestelako diligentziarik egin gabe. Bueno, gaur daguna, urte batzuk pasa dira, orduz geroztik gu kalera 2012 uztailan atera ginen, eta egia da, ba, urte hauek guztiak bizi izan ditugula etorkizun ziur bat eraiki ezinik, ez? Inori ez zaio eskapatzen, ba, azkenean behin-behinean askatasunean egotea, ba, gogorra dela, hobeto kalean beti gartzelan baino, baina azkenean gogorra da pentsatzea, ba, etorkizun hurbilean ara espetxera itzultzen altza dela, ez? Horrela bizi izan ditugu azken urteak, eta gaur daguna, ba, epaiketaren atarian gaudela. Oso espetxe zigor eskaera gogorrak egiten dira gure aurka, 9 eta 15 urte bitartekoak. Neurri hartzeko esango dut hilketa delitua Espainian 10 eta 15 urte bitarteko espetxe zigorrarekin zigortzen dela. Aniaitz eta bioi eta gainontzeko 7 lagunei leporatzen zaiguna bilkurak egitea da. Gertakari bakarrak leporatzen zaigun bakarra, nire kasuan 15 bilera, aniren kasuan ez dakitzen bat izango diren, baina horretaz ari gara, ez? Eta hala ere, ba, sekulako espetxe zigor eskaerak. Epaiketa prozesua bera kondena bat bere horretan. Zerbait azpimarratzekotan hori izango litzateke, kondena bat dela. Eta ziurgabetasun egoera horrek eratorri alditxuan ondorixoak nabarmenak, ez? Politikoak alde batetik eta psikosozialak beste alde batetik, ez? Eta gure kasuan, ba, beste gauzen artean, ez? Gure bizitzak berreraikitzeko zenbaterainoko baldintzagarri izan aldan, ala ez, kontuan hartziaz aparte, ba, kontuan hartu behar da, torturatu ostean espetxeratu gintuztela, beraz, osea, tortureri aurre itzeko baliabideak murrizten dizkigutela, modu horretan, espetxetik atera eta epaiketa baten zain egotiak oraindik pendiente izan dezakezun tortureri aurre egiteko prozesu eta espetxeak utzi aldizkizun ondorioei aurre egiteko prozesu hori bebai baldintzatzen eta atzeratzen dabela etengabe, eta epaiketa batera joateak kontu guzti hori berbizitzera behartzen gaitu. Gaineratuta gurekin zerretatuko den ez dakigula eta horrek sortu alduen tentsio guztiarekin eta barraz. Zerbaitetarako balio bada guzti honek eta injustizia guzti hau pairatziak delako bere garaian egindako autuetan reafirmatzeko, ezta. Esateko, egoera injusto badago hemen eta badago zer aldatu, badago zer borrokatu,
eta bide horretan jarraitu nahi genuke, eta nahi balin bada gure aurka baliatu nahi duten prozesu hau horren zerbitzura jarri, ezta? Eta nolabait gure alde ere bilakatu, ez? Arduraz jokatzeko deia egin nahi dugu, ez? Ba, guk kargutzen gara, ez? Guk arduraz jokatu nahi izan dugu, eta horregatik kanpaina, eta horregatik gure militantzia politikoaren aldeko autua, eta eskatzen duguna da, ba, gainontzeko guztiek bai, bakoitzak daukan erantzunkizun mailaren arabera, asumitu dituen bai, daukan erantzunkizun mailaren arabera, erantzun dezala, uneak eskatzen duen erantzunkizun maila hartu dezala, eta arduraz jokatzeko arduradun politiko, zein prozesu honetan zuzenean ba, parte hartzen duen estamentu edo bai, sistemaren ordezkari guztiei, zein herritarrei, ez? Guke bai, ikusi dugu libre dinamiken baitan, ba, elkartasunetik konpromesura zenbat eta zenbat urratxe eman diran, eta ikusten genuen hasan guzti hori txalotziakin batera, eta hori bai, horrekin bat eitziakin batera, ba, gara isazala arduraz jokatzeko eta ardurak dituztenak ba, asumitzeko. Orain hilabete gutxi, Angela Davisek bisitatu zuen Euskal Herrian, hemen jarduntzen, hitz egin zuen militantzia politikoaz, hitz egin zuen bertatko komunitate beltzen borrokaz, ez? Eta besteen artean kontatu zuen nolan komunitate beltzek poliziaren gehiegikeriei aurre egiteko darabilten leloa den Black Lives Matter, ez? Beltzen bizitzek axola dute. Bueno, guk nolabait lelo hori importatu egin genuen, ekarri genuen Estatu Batuetatik Euskal Herrira, eta Black beharrean Bask euskaldunen bizitzek axola dute, ez? Nahi genuen oinarrizko lelo hori hartu, simplea da, gure bizitzek axola dute, nola ez dute ba axola izango. Eta horrekin nahi nuena aldarrikatu zen batetik balio unibertsalak, ez? Hemen hitz egiten ari gara eskubide zibil eta politikoez, hemen hitz egiten ari gara oinarrizko giza eskubideez, bai? Baina guri ez daigu eskapatzen balore unibertsal horiek kasu honetan zapalduak direla gu euskaldunak garelako, bai? Gure partikularretik. Eta horren aldarrikapena ere egin nahi genuen. Gu ez gaituzte epaitzen, gu ez gaituzte torturatu beste ezein arrazoirengatik. Gu torturatu, espetxeratu eta epaitu nahi gaituzte euskalduna garelako, euskal herritarrak, militanteak, konprometituak, eta hori da azkenean Madrildik jazarri nahi dena, ez? Guk horren aurrean ba, agerikoa den moduan zutituko gara beti bezala. Harro, egindakoaz, garenaz, eta horrela agertuko gara Madrilen.